Kirola da emakume eta gizonen artean genero berdintasuna lortzeko esparru garrantzitsuenetako bat. Elorrio herri kirolari eta kirolzalea izanik, herriko hainbat kirol taldetan diharduten emakumeen ahotsa jaso gura izan du udalak. Ni Naroa naz, eta 8 urteko zenetik nahu palan, noi 10 urte ja. Eta naz hori klubeko kidea eta hori. Eta ni Katjali naz, Elorrixokoa naz, eta 10 urtetatik palan jolasten dut, eta aurten 2. mailan nabil jolasten. Ni Saioa naz, dagoeneko 2. urtie daruote biak bateko taldien presidenta moduen, holan egokitu jaten lan hori. Soy Nayera Ruiz, jugadora de balonmano de veteranas. Hemos creado el club de Elorrio Txantxibiri Eskubaloi Kluba. Nina Jone, bizin Elorrion, dekoaz 16 urte eta egona Euskadiko selekzioa jolasten. Eta Nina Zude eta bebai bizinaz Elorrion eta dekoaz 16 urte eta egonaz Euskadiko selekzioan jolasten. Ni Celia Olivera naz, 23 urte ditut, Elorritarra naz, kickboxinga egiteot eta Euskadiko txapelduna naz eta bebai Espainiako sub-txapelduna naz. Orain dela 4-5 urte hasi nintzen kirol honetan, eta hasi nintzen zen nire nebake hasi izan kirola hau egiten, eta niri bebai atentzioa ekarri zoztan, eta hasi nintzen probetan, eta baina arte. Ni apuntau nintzen rugbian, ze azkenean nire familian dene jolasten da rugbira, nire bi nebak eta nire aitak, eta apuntau nirean rugbian, ze da kirol bat okin bidala indarra, eta nire izaereagatik guztau zatan. Nire anaia jolasten zaben, eta horrek eman zoztan niri bebai jolasteko gustoa, eta horregatik hasi nintzen, eta da oso kirol dinamikoa eta indartsua, eta hori da niri gustatzen jatana, nire familiakoek eta nire lagunek izan dira, gehien bultzatu nautenak hau kirola egiteko, eta nahu oso posik haiengatik. Nire nebak eta nire aitak die gehien bultzatu hoztiena, eta nire lagunak bebai, baina gehien nire aitak. Nire izpan hausia hasi izan palan eta bera ikusita hasi nintzen jolasten, eta gero bai kuadriako asko jolasten dabe, eta orduan horrek hasi nintzen jolasten horregatik. Eta ni Aitza eta ama beti jolastu izen dabe palan, eta orduen fizioa beti eukiogu etxien, baina bizo kuadria berdinekoagaz, eta orduen lagunak bebai jolasten da bienez, hemen apuntau ginen. Imaginatzen dut hasi ziela 2018an, hasi ziela hor pixkat guraso batzuk, ikustea bielako euron alabak, ebiziela futbolien, futbole kasu horretan mistua zan horretan, ibilbide bat egiten, eta ikusten zen ibilbide horren bukaera bat zegoela, eta horreten bat zegoela, ezin inun osatu, eta horre, pixkat gabezi horrei, pixkat aurre iteko, pentsau zen, biak bat taldie hastien martzan, eta neskak eukitzi aukera inongo eten barik, jarraipen baten aritzeko aukera eskaintzia, pixkat hortik sortu zen. Eta egize da, hor batzeuela Zaldua taldie eta bai Elorrio CD taldie, bizen arteko laguntza beharrezkoa izen zala, bai juridikoki laguntzeko sortzeko eta bai ekonomikoki bai. Eta hor laguntasuna handixa eukia biela, eta euroi esker gaur hemen gauz. 3 taldea hasi bazien be, gaur 7 talde deko guz. 120 neska inguru, bai ara guztikoak. Al final empezó un equipo de niñas y viéndolas a ellas nos entró el gusanillo y empezamos a hacer algún partido amistoso y así. Entonces nos enteramos de que había una liga de veteranas en Vizcaya, nos informamos y nos decidimos apuntarnos. Al final el deporte no tiene edad, ¿no? Se puede hacer a cualquier
época. Psicológicamente también al final es un modo de desconexión, todas tenemos otra vida por detrás, el trabajo, los niños y bueno, al final vienes aquí, entrenas un día a la semana y desconectas un poco. Bueno, y hay veces que traemos a los niños también porque no tienes con quién dejarlos o lo que sea y los traes. Bidea izin da apur bat gogorra. Ze prepara inbiozu entrenamendu asko, inbiozu esparrina, dala beste pertsona batzuekin burruka apur bat, eta klaro, bideo horretan igual dekozu blokeau intensa. Jartzen za urduri, batzutan dekozu igual ez zauz oso seguru igual jutekotan, igual esate duzu, ikusten oso txiki hemen, ez da? Baina gero juten za eta da kriston esperientzia. Azkenean da kirol bat zuk ikuste zula eta esate zu, igual ematetzu beldurra, baina gero zauzenean zelaian da kirol bat disfrutatzen zula asko, eta gainera ambientia dagoena rugbian ikuste dute ez dauela beste kirol batean, eta ezagutzezun jendia eta ambientea horrengatik bakarrik animatzeu jendia probatzera. Eta bebai da osatzen dugu familia handi bat. Egon gabeti golazten elorrion dala talde bat, gure elorrion beti egon galtzen etolan, eta deitzea talde batetik Euskadikoa izan zen pozgarria guretzat. Ezagutu dugu, joen gara Euskadigaz leku nahiko txora, Valentziara, Valladolizera, leku batzuetara eta izan da esperientzia oso polita, azkenean ezagutu dugu jendia elorriotik kanpo. Guk eskatu behar izan dugu, egonkortuta egon dien klubei eskatu behar izan dutzau lekua. Eta orduen, leku hori eukitzia, ez da erreza. Eta guk baldintzape ez die berdinak. Mutilek infantiletatik hastien 3 egunez entrenatzen dabe, gure neskak 2 egunez kadete, zein orinen ez tekogu aukera horiek. Eta oso zaila da, bermatzea da nadok, eta nik ulertzen dut, herri bakotza daukola beren elorriok duko futbol zelai bakarra, futbol zelai bakar horretan talde asko dauz aritzeko, eta guri epez hartu bidela, eta berdintasun baten ekitatiboki ez dizela banatzen, hori realitate bada. Beti esaten da bien neskak igual ez dugula burrukatzen hain gogor, igual publikoetan jendia ez da ikusten hain beste, eta igual bisibilidade apur bat gehiago eukin bida, baina gutxinaka uste dut dagoela apur bat gehiago. Gu hasi ginen txikitatik eta rugbian hasten da mixto moduan, ordan da egia ez dugu laukin aurre, ez tozko esan inoiz ezer inork, baina bai da egia izateagatik neska, como que no fina eta olako hitzak entzuegulaz. Egia esan ez, azkenien elorrion emakume asko gaz, eta gure artien asko lagundu gazta, eta azkenien ez dugu aukin oztoporik, gehiengoa izen gazelako. Naroak esan dabe moduen, ez dugu eukin oztoporik, batez ere gu lagundu gazelako bat abestieiz, aipatu dugu moduan gehienoga neskak palan, eta orduen eukiogu suertea gure kasuen. Nik uste elorrion behintzat baietz, ze azkenien guk entrenatzen dugu emakumezko ume asko, gehiengoak emakumezkoa die, umeak, eta nik uste elorrion behintzat emakumeen palako etorkizuna badauela, palarako etorkizuna. 21 ume hasi dio indela gitxi palan, eta gu gabi saiatzen motibetan eure gure bide berdina jarraitzea, eta ikusten dugu eurek barikutan adibez guk entrenatzen dugu zenien gustora datozela, eta hori guretzako da ilusio handiz. Guk elorrion dekogu suertia plazan frontoi bat dauela, eta gure ustez jolasten baginen plazan eta jentiak ikusteko aukera eukitzen bazauen, nik uste dute eukingo zauela hobekuntza emakumeok egiteko aurrera. Adin batetik bestera salto egiten joateko aukera ematia da gure helburua, ez? Eta gaur egun ezin dugu bermatu esatea, etorri zaitie guana jolastera, eta noz jolastuko dugu ero, nun entrenatuko dugu ero, ze egunetan egingo dugu, ez dakigu.
hori ikuko bagendun, guretako asko errazagoa izango zen zabalkunde hori ematea eta jentea etortzea eta esatea begira. Zu alebintzaren bitartean Elorrion entrenatuko dozu eta entrenatuko dozu astelen da asteazkenetan. Eta zure ordutegia izango da hau. Eta zu baldin bazara infantilaen kategoriakoa baldin bazara, entrenatuko dozu Abadiñon, ero Zaldibarren. Egun hauetan eta ez da gizar eta kadeteak beste honetan. Eta horrek emongozkun guri aukera zabalkunderako pixkat propaganda hori zabaldu eta esati eta anima, badeuko gu zer eskaintzeko. Gaur egun beti gauz hankamotz, ezin dugu ezer eskaini. Guk hartzen doguz, baina jentia egon behar da zai, ez dauko erantzunik, ez dauko ezer orduen hori behar dugu pixkatxo bat. Pues yo creo que cada vez hay más. Al final nosotros, por ejemplo, el año pasado empezamos la Liga de Veteranas de Vizcaya, éramos 5 equipos y este año estamos 7 equipos. Entonces, pues bueno, poco a poco yo creo que sí hay más opciones. Individualki ez dekote helburu bat bez, baina taldean gustoko zatan Elorrion sortzia nesken senior talde indartsu bat, animatzia gehiago eta jente gehiago rugbira, neskak. Eta nirean bebai berak esan dauena eta bebai individualki esperientzia gehiago lortzea eta gehiago jakitzea. Bueno, nire burua ikuste dut ondikan jarraitzen kirola egiten, denbora pilo bat, baina bueno, denborak esango dau eta oin gurot disfrutau eta jarraitu bidien. Pues a corto plazo mantenerlo y disfrutar ahora de la experiencia y a largo plazo los niños que se están apuntando al balonmano pues que poco a poco vayan tirando del club. Bueno, nik argi duko tumiek futbolien gura dela jolastu, animetako, etortzeko, probatzie beti ondo dauela, eta guk eskuek zabali, bezuek zabali deko guzela dan ondako, eta animau, ez da hoela lotura bat, etorteko probatzera eta ikustera. Gero konpromisuak ja hartzen dugu zenean, baina lehenengo animatu, ikusi, hurbildu eta bai, etortzeko, ze esango txepa. Gu desiatzen gauz, zabaltzeko eta gure kluba indarra hartzeko eta eskaintza on bat emateko.